dago bilakara esanguratsurik esan dut, nahiko planoa dela, ez gora ez bera, urte batetik bestera egon diteke aldaketa txoren bat, baina ez da ezer esanguratsua. Eta gainera, kexa kopurua oso baxua da. Segurazki, zer ikusia dauka, justizi arloan erabiltzen diren gaien zailtasun, gogortasun batzutan eta beti arazoa handia, eta hoietan, hizkuntza gutxitu bateko herritarrak, arlo horretan erabiltzeko normala omen den beste hizkuntzan erabiltzera jotzen du. Seguru ibili nahi dudako, berak kontaktuan hartzen dituen profesionalen artean ere, asko eta asko euskaraz ez dakitenak aurkitu ditu urtetan zehar, gaur hori ere zorionez asko aldatzen ari da. Baina badago halako ohitura bat, halako tradizio bat, leku hortako hizkuntza gaztelania da, ez da euskara, esaten diguna. Eta horren aurrean, gainera, estatuaren administrazioaren edo aginte judizialaren jarrera baldin bada ez iritzi hori eta irudi hori aldatzekoa, baizik eta ez kasi azpimarratzekoa, ez hemen hizkuntza ofiziala gaztelania da. Honekin esan nahi dut, reklamazio gutxi egoteak ez duela esan nahi euskararen erabilera osasuntsua denik eta gutxiagorik ere justizi administrazioan, baizik eta zerikusia daukala herritarrok geurok ere, euskaldunok geurok ere, zeinen barneratua daukagun, euskara arlo horretarako ez dela lehenengo edo lehen mailako hizkuntza izatea. Hori aldatu behar daukagu herritarrako. Eta euskaldunok kontziente izan behar gara, gure esku ere asko dagoela,